Palestinarekin elkartasuna plataforma orain dela 2 urte inguru sortzea, oso momentu konkretuan justu Diruga Al-Aqsa kontraofensiba hasi zuenean palestinar fakzioak, ofensiba honek erantzute zion, urtean zehar, hamarkadatan zehar Israelgo Estado Zionistak aurre ematen dion ofentzioa eta lurra okupazio bati. Ordu ez dela kasu izolagoa, baizik eta erantzun bada Palestina herrian aldetikan. Eta helburua dagokionez, plataforma helburua beti izan dira palestinar herriari elkartasuna adieraztea, ez modu ekidistante batetik, baizik eta guztiz babesa emanez. Palestina herria ibiltzitu beren burua babesteko eta aski izateko forma guztiai, buruga guztiai, armaua barne. Eta horretik erresistentzi palestinarrai babesa ematean garrantzi azpimarratze dugu. Eta inportantzia honen baita, bi estaduan soluzioa ez dela balidua azpimarratziei. Estadu daunetikan, Israel daunetikan beti palestinara zapaldua izan delago eta Asia mendebaldian paki ez delago, eta ez delago egongo, hala doan bitartian. Horretik hori, ekidistantzian kontra da gure plataforma, erresistentzia babesteu, eta inportantzia handia emateo erresistentziai babestiai. Azken batean palestinarrak legitimidea dakelago, behen burua defendatzeko, eta behen herria defendatzeko. Eta azken batean hortako juntau ginen zenbat eragile momentu batean plataforma osatzeko. Posizio garbia edukitzeko, etzan neutrala, eta etzan baharrikan kontu mandintadiotan eskuratzen, baizik eta Palestina herrian alde tokarezana guztiz. Plataformak bere sorreratik hainbat ekimen ditu, ekintza, mobilizazio, hau eta asko jendetsua izan dianak. Baita ere inportantzia handia eman dio historikoki Palestinar herriantzat klabia izan dian fetxa batzuk ibiltzea, mobilizazio egiteko, adibidez Nakba, ezaguna dana. Eta hortaz gain, seinalamenduak egin izan ditugu, kolaboratu izan duen banketxiai, CAF edo Sapa bezala enpresai, baita ere aurpegi zuriketa bat dago Estatu Zionistak ibiltzen ditu deporte taldeai, adibidez Maccabi Tel Aviv, eta holako beste hainbat gauza. Momentu dagokionez, momentu honetan gu ez dugu lektura egiten dela 2 urtetik, hori oso azpimarratzekoa da. Guk garbi lan nahi duena da lektura inberrela askoz lehenuotik, Israelgo Estatuan sorrera bertatik, 48tik. Inkluso igual lehenuo, Zionistak Palestina juten hasi zenetik, baina ez da onda 2 urtetik egitea lektura, baizik eta hamarkadetako zapalkuntza, okupazioa, garbiketa etnikoa eta beste hainbat astakei inditu Estatu Zionistak. Eski hori, ez dugu ikusten egokila ona 2 urtetik lotzea. Momentu dago gionez, momentua oso gorra, Palestina herria daun bezala dago, okupazioak gehiago dihua, Estatu Zionistako gobernua fascista da, Estatua behar dan bezala. Eta, aldaketa ma da. Kontu da guk hemendik babesan behar deula eta indarra behar deula, borrokan segitzen. Baita ere azpimarrako nahiko genuke, azkeneko astetan dago uholde hau rekonozimendua ematen Estatu Palestinarrai, hainbat gobernun partetik adibidez Espainikoa, PSOEen gobernua paltzukeria dela, gehien bat aurpegi zuriketa dela, eta erantzute dela behen herrialdeetako poblazioak, herriak, palestinaren mugimenduakin dakan gertutasuna edo mugimendu hartzen diren indarrai. Aurpegi zuriketa bada eta ez da inondik inoa Palestina laguntzeko. De hecho, bi estatuan soluzioa onartzeu, bi Israel barne, eta gu uste duguna da, bi estatuan soluzio horrek ez duela pakiak harriko eta Palestinara ez duela azkek izango. Larun bateko manifai dagokionez, nahiko gendukena dain, herritar horren nahiko gendukeen bitau, mobilizatzea,
bai manifa honetan eta dauden bestetan, momentu alago mobilizatzeko. Ondoek dugu asunto borborka daola, eta gugiran doi daukigu nolako egoeran aurrian mobilizatzea eta salatzea egoera. Tepe, urriak 4, Iruñan, 12 izango manifa eta autobusak eta ongoia. Así que edozein gauza gutako batzu ikasoin.